Kaixo eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan, bi elkarrizketa izango ditugu. Lehenengoa, Anarras delkarteko Fede Saez de Santa Maria izango dugu, elkarteari buruz eta Saharako errefuxiatuei buruz hitz egiteko. Ondoren, Felix Ajuria etorriko da Idiazabal Gaztari buruz eta jatorri izendapenari buruz hitz egiteko. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean baino 711 urtean, Tarik ibn Ziyad militar musulmana Tarifan lehorreratu zen, Iberiar penintsularen okupazioa hasiz. Bitartean, Roderiko errege bisigodoa Iruñea hiria inguratzen ari zen, baskoiak mendean hartzeko saiakeran. Iruñea utzi eta penintsularen hegoaldera egin zuen musulmanak borrokatzera. Guadaleteko guduan Tarik ibn Ziyaden gizonek garaipena lortu eta Roderiko hil egin zuten. Baskoiek musulman etorri berriekin hainbat itun sinatu zituzten, eta Tuterako banukasitarrekin aliatuta Iruñeko erresuma eratu zuten 824ean. 1945ko egun berean, Italian Benito Mussolini lider fascista atxilotu zuten partisano italiarrek. Soldadu alemaniarrez jantzita konboi alemaniar batean ihes egiteko ahaleginean ari zen. Hurrengo egunean bere maitale petatxirekin batera exekutatu zuten. Gorpuak zintzilikatu egin zituzten Milango Loreto plazan. Hainbat urteren ondoren, 1981ean, Aidajon Gernikako arbolaren kimua lapurtu zutela jakin zen. Apirilaren 18an, aberri egunaren karietara, Ameriketako Estatu Batuetako euskal komunitate handiena duen Aidajoko hiriburuan, Boisin, Kapitolioaren eremuan egindako ekitaldi batean Gernikako arbolaren kimua landatzera joan zen euskal ordezkaritza bat. Ez ezagun talde batek, antza, biharamunean kimu hori ostu egin zuen. Ordezkaritzak, ordea, kimu bat baino gehiago eraman zituen, eta berehala berria landatu zuten. 1984ko apirilaren 27an, Nelson Mandelak Hegoafrikako hauteskundeak irabazi zituen. Arraza diskriminaziorik gabe herrialdean egindako lehen hauteskundeak izan ziren, eta 27 urte preso egin ostean, Mandela eta bere Afrikako Kongresu Nazionala alderdia irten ziren garaie. 20. mendearen erdialdean, deskolonizazio prozesuek zurien nagusitasunarekin buka zezaketelakoan, apartheid deituriko segregazio sistema garatu zuten Hegoafrikan. 1980ko hamarkada hastearekin batera hasi zen bere gainbehera. Hurrengo urteetan elkarrizketa eta adiskidetza bultzatu zituen. Hegoafrikako presidente hautatu eta bakearen Nobel saria eman zioten arren, Estatu Batuen terroristen zerrendan egon zen 2008 arte. Azkenik 2013an, herri harresia egin zuten Erroman eta Lander Fernandez errefuxiatua Espainiaratzea eragotzi zuten goiz hartan. 61 lagunek bere etxe ataria blokeatu zuten, eta barruan beste 30 sartu ziren, poliziari harengana iristea oztoparaziz. Etxe barruko atxiloaldian zegoen Fernandez eta negoziazio baten ostean abokatuaren autoan irten zen. Handik egun batzuetara, Erromako komisaldegitik pasa ostean Espainiaratu egin zuten. 2 aste lehenago gertatua zen Donostiako herri harresia. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Aste honetan, agenda oso murritza izango dugu. Apirilaren 28an, asteartea, zinemako emakume heroiak zikloan, Txus Gutierrezen El Calentito filma izango dugu Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 6tan. Sarrera doan izango da, baina aurrez izena eman da. Ostegunean, apirilaren 30ean, bizitxoko zure bizikleta konpondu. Kondestable Zibiboxean izango da arratsaldeko 6tan baita ere, doan, sarrera libre edukiera bete arte. 14 urtetik beherakoak heldu batekin joan beharko dira. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Itxaron zerrendek osasun laguntza pribatuaren negozioa bultzatzen duten Nafarroan. Lehenengo puntuan, urtez urte handitzen dira zentro pribatuetara egindako erreferentziak eta 3,8 milioi eurora iristen dira gaur egun. Bigarrenean, Nafarroako Unibertsitate Ospitaleko traumatologoek aparteko kontsulta eta ebakuntza gelako jarduera eten dutela iragarri dute. Argazki nagusian, Osasunako taldeak garaipena ospatzen du zaleekin, zelaiaren inguruan ohorezko itzulia emanez. Biziraupena ia bermatuta dago.
Honen titularrean, itzulera azkarra. Osasunak Sevilla 2-1 garaitu du entzuten jarraitzeko. Eskuinean, horiz, Nafarroa bakar batek dardar egiten du Baigorrin. Milaka pertsonek erresistentzia ekintza batez gozatzen dute. Bestetik, Sebastian Saue, 2 orduko maratoiaren esia hautsi duen lehen atleta. Beheko berrietan, Trumpen aurkako tiroketak indarkeria politikoa berpiztu du Estatu Batuetan. Ondoan, Unai Sordo, idazkari nagusia Comisiones Obreras. Noski etxebizitza gehiago eraiki behar ditugula, galdera da zein preziotan. Jarraian, argi indar mozketaren urtebetera, arrazoi anitzeko gertakari batetik ikasitakoa. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Traumatologiako langileak osasun sailaren aurka elkartuta daude eta ez dituzte ordu estrak egingo. 73 zerbitzu profesionalek dimisioa eman duen nagusiari babesa ematen diote. Irudi nagusian, Katenak garaipenaren gola sartu zuen partidaren azken uneetan. Osasunak 52 puntu ditu orain. Honen lerroburua, El Sadarren epopeia. Osasunak atzetik irten eta Sevilla garaitu zuen 89. minutuan sartutako gol batekin. La Ligako biziraupena ziurtatuz eta Europako sailkapenerako itxaropenak zabalduz. Eskuineko berrian, Donald Trump estatu afarian egindako hilketa saiakeratik bizirik atera da. Jarraian, etxe bizitza baten zerga zama Nafarroan, eraikuntzatik erosketaraino. Ondoren, Nafarroak beherantz berrikusten du bere biztanleriaren proiekzioa. Goiko berrietan, Iruñea, dantza konkistatuta. Ondoan, ujuerekiko debozioak indarrandia du. Azkenik, Tuterak bere gastronomia itzindaria omentzen du. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Gernikak bonbardaketa gogoratzen du eta Palestinaren aurkako erasoa madarikatzen du. Bonbardaketaren 89. urte hurrenean, Gernikak bakearen atea simbolizatzen duen altzairuzko eskultura bat inaguratu zuen Palestinarekiko elkartasuna ohoretuz eta genozidioa salatuz. Argazki nagusian, hortzi, pentsalaria eta belaunaldi baten ikonoa zendu da. 82 urte zituela hil zen Francisco Letamendia hortzi, pentsalaria bertzale eta irakaslea. Burgosko prozesuan egindako abokatu lanak eta herri mugimenduek markatu zuten haren konpromiso politikoa. Tartean, obituarioa, Jokin Urain Larrañaga. Kiskur, Gatibu zegoen memoriari ahotsa eman zion kronista. Eskuineko berrietan, Kronika, Martxelo Diaz. Baigorrik Nafarroa bakarra aldarrikatzen du. Azpian, Trumpek azken eraso zapuztua herrialdean izan duen eragin politikoarekin lotzen du. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Eneko Etxeberria, Naparrari buruz erakusketak jaso duena partziala da. Erakusketa ireki dute Gasteizko terrorismoaren biktimen memorialean. Desagertuen erakusketa jasotzen du, besteak beste. Esposizio horretan, Jose Miguel Etxeberria Naparraren bahiketa, hilketa eta desagertzeari buruzko hainbat eduki bildu dituzte. Egiari Zor Fundazioak eta Naparraren familiak berak salatu dute, euren duintasuna erasotzen dutela erakusketa horretan eta senideengan birbiktimizazio sakon eta mingarria sortzen dutela. Eskuineko berrietan, Goian, Amaiur ikastolak 40 urte. Euskal Herria Irratiko Metropoli Forala saioa zuzenean egin dute Iturrama auzoko Amaiur ikastolatik. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski, Bidaian goaz. horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu zen. Bada beste modu bat.
Kaixo eta ongi etorri gurera, Fede, zer moduz? Oso ondo, eskerrik asko, egunon. Egun olenik eta behin, gaur astelena, asteko esperientzia berri batekin, ez? Oso ondo, bai ala da, baina, bueno, moldatuko gea, nola ala. Egingo dugu. Gaurkoan, ekimen polit baten izenean zatoz, Anarrast izenekoa, konta eguzuzuk zure hitzetan hobeto ulertuko dugu eta zer den ekimen hori eta zer egiten duzuen? Bai, Anarrast, esplikatu behar da, Anarrast da, erderaz dago, euskera itzulita dago, baina oain ez dakit esaten, baina bueno, Anarrast da Asociación Navarra de Amigos y Amigas de la Rast. Zer da Rast? Da Saharagoiek duela 50 urte sortu zuten republika. Hain zuzen ere, Republika Arabe Demokratik, Saharagoi Demokratik. Orduan, hori da pixkat, izenaren jatorria, osea, Asociación de Amigos y Amigas de esta República Árabe Saharaui Democrática. Eta zer da bertan egiten duzuena zuek? Bueno, guk daukagu zenbait proiektu gure elkartasuna adierazteko. Eta proiektuak dira hain zuzen batez ere osasuna importantena, elikadura, esan behar da, gaurko, egia esan betidanik ondan egoera antxe problematikoa. Orduan, hori osasuna, elikadura, aurrentzako zera esnia, eta duela 2 urte sortu zen oso proiektu interesgarria da hezkuntza proiektua. Zer da proiektu batez ere dira eskoletan erabiltzen dien testuak antxe egiten dira. Saharagoiek egiten dute eta Saharagoientzako. Orduan, horrek ematen dio nolabait ikuspegi berezi bat tekstuari eta ikasgaiari. Eta orduan, proiektu horretan, gu gaude sartuta eta hortxe sortu zen zentro bat, zentro Aminetu Haidar, jendea badaki da oso emakume famatua, goze greban jarri zen, ez dakiz horrek zen. Eta orduan, zentro hori sortu zen, eta batez ere egiten da hori lehen aipatu detena. Testuak, baino antxe egindak eta hango jendearentzako. Noiz sortu zen, zuen Anarrast elkarte hau noizkoa da? Duela, 30 urte, por ejemplo, gutxe gora bera, 27 urte, bai, 20.000, baina pixkaletxago, bai. Eta zer aldatu da urte guzti horietan? Egoera beti okerrera juten da, porque ez que gainera esan behar da, errefusiatua daude, baina errefusiatua egotia 50 urte da erokeri bat, porque gainera ezagutu behar da. Hango kanpamentuak, hainbeste urte pasata, nolabait estabilizatu dira, esan behar da, ikuste kuriosoa dela gutxienez esatea, kanpamentuak daukate izena Sahara okupatua duten izenak. Hain zuzen ere, Esmara, Dagla, porque hoi da Sahara espainola izan zana, eta hoiek dira beraiek behartuta utzi zituzten hiriak orduan kanpamentuetara izen hoiek eman dizkiote, pixka nolabait gogoratzeko nundik datozen gutxi gora bera. Zer harreman dauka Nafarroak Saharako herriarekin? Nafarroa kuriosoa da, porque, Nafarroa beti, ni bentsat, hola pixkat enrollatu nagoenetikan, beti diru asko eman du. Eta baita Nafar gobernua, baita udalak, eta, eta hemengo parlamentua ere, bere gobernuari nolabait presupuestoak zehatzean ematen dio, aurten esan behar da,
Nafarroko gobernuaren diru laguntza izan dela gutxi gora bera 1,5 milioi bat. 200.000 euro. Osea, nahiko potentea ematen dan dirua. Eta gero, udalek ere, ez da gauza bera udal txikila, udala gaundila. Baina hala ere, dirua ematen dute, eta zenbait proiektu finantziatzen dute. Eta orduan, hori guretzat basikoa da, porque guk ez daukagu beste diru laguntzaik, guk elkartean gaudenok, kuota baten dugu, horrekin oso gutxi finantziatzen da, orduan, hemen benetan finantziatzen dana da, hori, osasuna, elikadura, ez dakiz hortako berdezu diru potente. Nafarroa esan behar da, ez dugu, diru potentea ematen dala. Zuen elkartean, eguneroko lana zein da? Zein da zuen eguneroko... Ni antxe ez nago, baina, zanet, hemen, oraintxe bertan daude, hemen, Iruñan, 2 persona, bata pixkat bere gestioa egiten duna, eta beste bat idazkariaren lana egiten duna, eta gero, antxe, territoriotan, kanpamentuetan, beste 2 persona daude zenbait proiektu gauzatzen. Osea, que total, 3 pertsona terdi, porque hemen administrazio lana egiten duna, jornada erdila egiten du. Aipatu duzu, alde batetik osasuna arloan lan egiten duzuela, osasuna arloan zein da zuek egiten duzuen ekarpena? Hombre, osasuna batez ere egiten da, alde batetik, ematen, area eramaten dien medikamentuak, urtero bialtzen dira medikamentuak, eta gainera anarrazdek ez badu ematen, medikamentu hori ez da iristen kanpamentuetara. Eta orduan, alde batetik medikamentuak eta beste aldetik ere, hango ospitaleak hornitu eta mantendu. Eta bigarrena, noizbehinka ematen da, juten da hemendikan, komisio bat, medikuak, enferme erizainak osatuta, eta iten dute 2 gauza. Alde batetik, hango jendia formatu, hango profesionalak formatu, eta beste aldetik ere, nolabait, asistentzia zuzena. Osea, juten badira hemengo traumatologa, juten badira, ez dakit, 3 aste, iten dute operazioak, ez dakit zenbat. Baina zanet, pixkat, osea, lana berizten da 2 aspektu horretan, alde batetik formakuntza eta beste aldetik ere asistentzia zuzena populazioari. Saharan lan egiteaz gain, Nafarroan bertan egiten duzuen lanen bat? Claro, Nafarroan bertan egiten da sensibilizazio lana, atatzen dira, zenbait gauza, Gabonetan egutegiak, gero noizbenka egiten dira manifa bat. Osea, normalian saiatzen da, saiatzu behintzat, fetxa pixkat esanguratsuenetan, mani bat konbokatu, o konzentrazio, osea, pixka bat, arazoa bizibilizatu. Eta arazoa gauzatu, esan aizu, hemen gaude, eta gure arazoa ez da konpondu. Gaur egun, zein da Nafarroako Saharako errefuxiatuen egoera? Zaila, egoera zaila. Esan nahi, alde batetik refuxiatu daude, eta ja urte asko dira. Bigarrena, beraiek reibindikatzen dute, aspaldin onuk eman zuen irtenbidea, aizuzen, hemenin behar da referendum bat. Referendum bat ikusteko alde batetik Marruekosek proposatzen duen autonomia eta beste aldetik ere Saharagoiek nahi duten autodeterminazio eskubidea. Eta tartean zer dago, zein dago, Espainia. Espainia da potentzia kolonizadora ditzen dana. Espainia
€75 arte antxe egon zen, eta gero utzi zuen. Marrokosek bere famatua martxa berde zehatu zuena. Orduan, karo, eta hori, arazo hori konpondu gabe dago. Orduan, errefusiatuak daudenek, beti daudela pixkat, aber hau konpontzen dan. Eta lurralde okupatuetan bizitzen direnek, gauza bera, izan nahi, hemen, erreferendum bat ingo bazan, benetan autonomia nahi dugu edo independienteak izan nahi dugu, aber zer gertatzen den. Eta inkluso onuk, eta horrela jarraitzen du, onuk sortu zuen milurzo deitzen dana. Eta orduan, onuk bidaltzen ditu kasko urdinak referendum hori gauzatzeko. Zergatik, porque Minurso esan nahi du Misión Internacional de las Naciones Unidas para el Referéndum en el Sáhara Occidental. Horrek esan nahi du Minurso. Baina, referendum hori ez da egin, eta hau ja larogeita maikian izan zen. Urte asko pasa dira, onuk formula hori aipatu zuena. Hemen egin behar da referendum bat, eta gaur arte. 50 bat urte pasa dira, eta jarraitzen du egoerak okertzen zuk esaten duzu bezala. Zer esan nahi du horrek? Zer gertatu da? Oso garbi dago, hemen potentzia internazionalak, hain zuzen, Frantzia, Estatu Batuak, Espainia bera, beste aldera behiratzen dute. Ez beste aldera, bere kobertura osoa ematen diote Marruekosek duen jarrerai. Garbi. Eta hori oso desekilibratua da. Alde batetik, hemen daude, errefusiatu kanpamentuetan daude 170.000 pertsona. Hori oso gutxi da, konparatuaz Marruekosek o Frantzia o Estatu Espainola osoa. Orduan zer gertatzen da, han bizitzen da jendia geho eta gehiago desesperatuago dago, eta lurralde okupatuetan, hain zuzen ere, leno Sahara Espainola izan zana, bizitzen dira ere, desesperatuak. Zergatik, zeren Marruekosek ez du alde batetik, gainera, esan behar da, Espainia potentzia kolonizadora dana, bere papera behar du, eta ez du egiten, baina ez goiti bera ez du egiten. Zergatik, Marruekosek egiten du fosfatuak saldu, atera eta saldu. Eta beti langile bezala hartzen dituna marrokiarrak direla, ez saharagoiarrak. Eta beste aldetik ere arrantza. Arrantza oso importantea da, eta bost urtez, zenbadia denbora, iten du firmatu akordio batzuk Europakin, baino kaladero horiek dira saharagoiarrak, baino beti akordio horiek firmatzen ditu Marruekosek. Hor gertatzen da, geho eta gehiago, begirada internazionala beste aldera begiratzen du. Bertan, kanpamenduetan, zein da eguneroko bizitza? Zeintzu dira behar izan nagusiak? Hor, esan behar da, hauek nolabait lortu dute egitea beste egoera normal batean balira bezala, baina hangoa, esan daukate parlamentua, daukate gobernua, daukate eskolak, daukate ospitaleak, daukate esan dugu zentrua. Esan hango bizitza, jende gaztia juten da eskoletara, jende
jende heldua bere lanetara. Hombre, hemen lana batez ere da beti elkartasunari begira eta finantziatua batez ere Estatu Espainoletik ematen dan diruangatik. Baina esan hango bizitza, eguneroko bizitza da, arrunta, nola baita esateko. Eta guzti honetan, kanpamendu honetan, eta zer rol jokatzen du nazioarteko laguntzak? Totala, osea, hori existituko ez balitz, desagertuko dira. Porque dana, pahatzen da elkartasun internazionalaren bidez. Dana, finantzatzen da erabat. Bai osasuna, bai elikadura, bai aurrentzako esnia, dana finantzatzen da hemendik eta beste toki batzuetan, esan Italia, Frantzia, baina dana da laguntza internazionala, eta hori existituko ez balitz, akabo. Eta zergatik esaten duzu, honi ahaztutako gatazka dela? Osea, guk esaten dugu ahaztutako gatazka dela porque hola da. Osea, ez da hola. Hemen inork ez daki, gerra bat egon zanik hasta el 91, firmatu zien akordio horiek nun ONUk urtero bidaltzen du minurso, eta gero berriro gerra piztu da duela hogeita bat, duela 6 urteia, azaroan, 5 urte eta piko. Inork ez daki hor berriro gerra piztu dala. Orduan, erabat astuta dago, baina astuta dago Nafarroan, Estatu Espainolean, eta munduan zer esanik ez? Eta duela gutxi okerrezunago, kamioi bat bidali duzue bertara. Zer da ekimen hori? Bai, hori urtero iten da eta oso importantea da. Osea, urtero iten da normalian Nafarrotik, elkarte, Euskal Elkarte Autonomotik, osea, autonomia gehientsuenetatik atatzen dira kamioi bat. Gure artean, nolabait sakabanatzen dugu lana, zuk medikamentuak, zuk ez dakizer, baina kamioi guzti horiek juten dira Alicanteko portura, hantxe, guria, por ejemplo, pasatzen du inspekzio bat. Inspekzio bat, gure medikamentuak oso inspekzio bat pasatzen dute eta oso zorrotza da inspekzio hori. Eta orduan, normalian gauzak ondo iten dira eta inspekzio hori pasatzen da. Baina gero, kamioi guzti horiek osatzen dute karabana bat, sartzen dira barku baten, Oranea juten dira, eta Oranen, Argelian, osatzen da karabana bat, eta gutxi gora bera 1800 kilometro inondoren lurraldetatik iristen da karabana hori kanpamentuetara. Eta antxea, berei daukate Media Luna Roja, eta guk ere gure bi pertsona, nik uste ONG gehientsuenak jendia daukatea hortxe pixka bat, hori superbisatzeko. Eta orduan, laguntza guzti hori banatzen da jendearen artean. Eta nola, pare bat kontu honen inguruan, lehenengoa, nola antolatzen da hainbeste kamioi, hainbeste lekutatik jutea aldi berean leku berera, eta gero nola kudeatzen da karabana guztia iristen denean kanpamentuetara, iristen den material guzti hori, nola kudeatzen da hori? Osea, alde batetik, dago pixkat koordinazio pixka bat, hor dago CEAS, da estatu mailan dagoen koordinadora, nun hori banatzen da kamioi bakoitzen ze gauza joango dien, alde batetik. Eta gero, beste aldetik ere, area iristean, hori, o Media Luna Roja Saharaui, edo eta ONG-ek, gure kasuan bai, baldin badu antxe langileak, pertsona horiek hau kudeatzen dute, eta esaten dute,
medikamentuak, ez dakit ze ospitalea eraman behar dira, o farmazi zentrala, o ez dakit zer. Elikadura, banatu behar da jendearen artean, en fin, hori ja, baina zanet, guzti hori, eta hori importanta dela esatea, iristen da hasta el último céntimo y hasta el última, nolabait, azukria, lenteja, batez ere eramaten dien elikadurak dira basikoak nolabait esateko, osea, azukria, olioa, legumbreak, gauza horiek dira. Bueno, esan jendia lasai egon dadila, porque eske iristen da, osea, azkenengo granua iristen da bere iritsi behar dan tokira. Krisi humanitarioa larritzen ari da? Krisi humanitarioa nabaritzen da pilo bat, porque, claro, dana bizitzen balin badira de la ayuda internacional, dana momentu batean, nolabait horrek alde batetik murrizten du zure autonomia, porque egon behar dezu zer ematen didaten. Eta beste aldetik ere, hori existitzen ezpada, akabo, orduan, hori leheno esan dut, osea, laguntza internazionala erabat basikoa da, osea, hori existitzen ezpada, akabo totalmente. Eta laguntza internazional hori geroz eta gutxiago jasotzen da? Bai, Nafarroan ez ezik, porque Nafarroan, curiosamente, incluso nik uste gehitu dala pixka bat, baina normalian, agentzia internazionalak eta ONG internazional murriztu dute bere laguntza, kasu batzutan, erdira. Nafarroan konkretuki ez, baina, orokorrian bai. Eta hori nabaritzen da pilo bat. Zuen elkartearen urrengo erronka edo urrengo lana zein da? Bueno, alde batetik, gure erronka, lehen osan deten bezala, da pixka bat saiatu arazoa bizibilizatzen eta presente egoten, nolabait. Eta beste aldetik ere, hemendikan, eta noizbenka hemengo jendia area juten da ere, baino proiektu horiek hemengo administrazio publikoak finantziatzen dituen proiektuak gauzatu, implementatu, martxan jarri. Eta orduan hori da pixkat urtean zer iten dan lana, lan isila, baina lan oso importantea da. Zer eskatzen diezu hemen gizarteari eta erakundei? Gizarteari arazoa ez astutzeko mesedez. Eta administrazioari, jarraitzea gaur egun daukaten jarrerakin, finantziatu eta gure proiektuak finantziatu, ez dira gure proiektua, dira antxe gauzatzen dian proiektuak finantziatu. Hori da guk eskatzen dugu, baina importantea da hemengo jende arruntari iten dan deialdia esanaz, mesedez ez ahaztu egoera hori, porque oso garbi dago, osea, telebistan azaltzen ez dana, ez da existitzen, eta bakarrik konparatu behar da, medio onditan iten dan, Oriente Medioko gerra, Ukrainiako gerra ez dakiz zer, eta Saharako egoera ez da aipatzen. Zuek zerk mantentzen zaituzte inbeste urteren ondoren lanean? Ez dakit, elkartasuna, guk ikusten dugu, gure lana antxe ikusten dela. Eta hori oso importantea da pixka bat mantentzeko, aktibo mantentzeko, ez? Porque benetan, iristen balin badira medikamentuak, badakizu, medikamentu horiek banatzen dira jendearen artean, eta medikamentu horiek beharrezkoak diela. Orduan, ez dakit, hori oso importantea den, ez da ikustea, benetan, zuk zehatzen dezuna, gauzatzen dela, hori oso importantea, eta horre mantentzen zaitu pixkat aktiboan. Eta hemengo jendeak zer egin dezake, ikusleak zer egin dezake?
bueno, eske oain ez dakit, hori ez zait okurritu, baina batez ere dirua pixkat eman eta batez ere hemen Berriozarren, Berriozar hortarako da oso herri solidarioa, orduan hemen badakit noizbenka gauzak konbokaten dira, area jutia, area pixkat informatu eta jakitea hau existitzen dela. Hori guretzat oso importantea dela. Ez astutzea, hemen dagoen, oso gertu dagoen arazoa ez astutzea. Bukatzeko Fede, esan dezunarekin lotuta, zergatik da garrantzitsua Saharako gertaera hau eta egoera hau ezaztea? Bueno, eske pertsonak dira. Osea, ez da beste gauza, osea, da kanpamentuetan bizitzen dira 170.000 persona eta lurralde okupatuetan orain ez dakit esaten, baina bueno, esan pertsonak dira alde batetik eta beste aldetik ere, hombre, oso importantea da bakoitzak bere lurraldean posible bizitzea. Ez behartuta immigraziora. Immigraziora, immigrazioa behartuta baldin bazaude, hori errore bada, beste gauza bada. Oie, haizu, nik hau ezagutu nahi dek, perfectamente. Baina, immigrazioa behartuta, hori da guk akabatu nahi deguna. Eta orduan, zergatik da importantea, precisamente horrexegatik. Haizu, bakoitza bere lurraldean bizi daitezela, beraiek rekonozitzea herri bat existitzen dela, Saharako herria existitzen dela, eta jendia hantxe nazionalizatu eta hantxe bizitu. Eta gainera ez da gauza bera, kanpamentuetan bizitu, porque kanpamentuak da Argeliak bere garaian utzi zituen lurraldetxo bat oso gogorra dana, eta beste aldetik da bueltatzea Sahara okupatua dana, osea, leno Sahara espainola zana, hantxe bizitzea, eta gaina hantxe dago itsasoa, hantxe dago fosfatoak, arrantza zanaet, nahiko aberatsa izan daitekela herri hori. Eta azken fina da, haizu, herri bakoitzak bizitu daitezela nahi duen modura. Mi esker Fede etortzeagatik, ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahi. Ez, nik uste ja nahiko aitzegin detela, orduan, eskerrik asko zuei, inbitatzeagatik, eta nolabait presente egoteko gure, osea, zera, esan degun egoera. Mi esker zuei baita ere egiten duzuen lan guztiagatik noski, eta hurrengo baterako hemen izango gaituzue. Oso ondo, mila esker zuei. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina? Eta nire bizikletarako? Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? Arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Gaur zaparradak eta ekaitzak izateko probabilitatea asteburuan baino handiagoa izango da. Behe-hodei ugari izango ditugu ipar partean eta ez da baztertzen zirimiri apur bat egitea han-hemenka, bereziki Gipuzkoan. Arratsaldean berriz, hodei trinkoagoa garatuko dira eta zaparrada trumoitsuak izan daitezke, batez ere barnealdean. Haizea aldakor eta ahula ibiliko da, eta arratsaldean iparraldetik finkatu eta Araban bizitu egingo da. Temperatura maksimoak zertxobait baxuagoak izango dira barnealdean. Aste artean eguraldia antzekoa izango da. Hodeiak ugariak izango dira ipar partean eta hegoaldean giro argiagoa nagusituko da. Zaparrada trumoitsuak egin ditzake, batez ere goizaldean, eta berriro arratsaldean eta gauean. Mendebaldeko haizea ibiliko da eta eguerditik aurrera ipar osagaikoa nagusituko da. Temperaturak ez du gorabehera handirik izango.
Kaixo eta ongi etorri gurera, Felix, zer moduz? Egunon, hemen, lanean, eta orain zoi tartzetxo bat eskaintzen. Hori da. Gaurkoan, nik badakit gai hau jende askori interesatuko zaiola, Idiazabalgo gaztaren inguruan hitz egingo dugu eta. Konta eguzu, Felix, nor zeran zu eta zer egiten duzu, zeinen zure lana? Bueno, bani naiz Felix Ajuria, Idiazabal jatorri izendapenaren lehendakaria, eta noski, hartzaia eta gaztagilea. Zenbat urte daramazkizu honetan lanean? Bueno, bani gaztagintzan etxean betidanik izan gara hartzaiak eta gaztagileak. Urte batzutan nik unibertsitateko ikasketak egin eta gero kanpoan ibili naiz lanean, lehenengo irakaskuntzan eta gero beste arlo batzutan. Eta 2000 urtean jarri nintzen nire nahiarekin batera gazta egiten eta harrezkero hemen dago buru belarri gazta egiten. Eta Idiazabal jatorri izendapenean, ja dozena bat urte inguru, lehendakari orde moduan. Jose Mari Uztarrozekin eta azkenengo 4 urteetan lehendakari moduan. Nolatan hasi zinen alde batetik gaztaren inguruan eta hartzain lanetan hemen zure anaiarekin, eta gero nola sartu zinen Idiazabal izendapenaren arloan? Bueno, gaztagintzan erreza da, nire anaia bakarrik zegoen eta momentu baten eskaini zidan, esan zidan ea bakarrik ezin zuela jarraitu eta ea berarekin sartuko nintzen eta hurrengo gunean nire lehengo lana utzi eta berarekin nengoen. Eta, harrezkero beti danik ibili naiz sektorearekin implikatuta, batez ere nekazaritzako sindikatuetan, eta Idiazabal jatorri izendapenean lehendakari orde moduan sartzeko proposatu zidatenean, jarritu nuen sektorearekiko konpromeso horrekin, hartzantzarekiko eta gaztagintzarekiko konpromeso horrekin, eta buru belarri Idiazabal jatorri izendapenean. Okerrez banabil, Idiazabalko gaztaren denboraldia hasi berria dago, ezta? Bueno, hasi berria. Azkenean gure eremua oso aberatsa da eta oso handia. Eta azaroaren amaieran, abenduaren hasieran ja batzuk hasi ziren gazta egiten. Eta orain dela hilabete pare bat, hasi dira horiek, 2 hilabete bete eta auki dutenean gazta, hasi dira lehenengo gazta saltzen, lehenengo Idiazabal gaztak saltzen. Orain esan genezake, gaudela kanpainaren iaia erdi inguruan, apirila izaten da segurazki litro gehien ateratzen den hilabetea eta gazta gehien egiten den hilabetea. Eta orain gaude, buru belarri kanpaina erdian. Irailaren erdi ingurura arte, gaztagile asko gazta egiten ibiliko gara. Orduan, denboraldia ja hasita dago, oraintxe bertan zaudete lanean esaten dena, ezta? Ekoizpenean, kanpainaren erdi inguruan, eta ja gazta saltzen hasita bai. Hartzai batentzako, Idiazabal gaztarekin lan egiten hartzai batentzako, zer esan nahi du denboraldian sartzeak? Bueno, gauza asko esan nahi ditu, ezta? Justo aurreko asteetan egin ditugu lehen gazten aurkezpenak, bai Gipuzkoan, bai Nafarroan, badira udaberriaren eta ilusioaren garaiak, ezta? Ja gure lanaren emaitza, ja saltzen hasten gara, konsumidorei eskaintzen, eta benetan horregoten da barne zirraratxo bat, badakigu gauzak ondo egiten ditugula, urteak daramatzagu gazta egiten, baina, beti egoten da hasierako zirraratxo hori, ez nolakoak egongo dira urten. Orduan, saltzen hasten garenean eta lehenko aurkezpenak egiten ditugunean, nik esango nuke zirraraz beteriko ilusio hondiko egunak direla. Eta, zuk esan duzun galdera, nolakoak izango dira urten? Suposatzen dut beste urte batzutan bezalakoak, ez? Egia esan, aurtengo neguko klimatologia, naiz eta oso txarrez izan, ez da izan hainona ere, igazkoarekin konparatuz. Orduan, bardiak gehiago goin beharko izango dira ikuiluetan, urtarrila eta otsailean. Baina, orain badaramagu udaberria hasiera oso ona, kanpoan belar nahikoa dago eta gure ardiak horrari dira bazkatzen. Eta bazkatzen dutenarekin ematen duten esnea jaisten ari gara, eta hori da esnearik aberatzena, eta hori da Idiazabal gazarik oberena egiteko esnea. Orduan, espero dut beste urte batzutan bezalakoa izatea, eta, udaberri honek ematen dio nolabaiteko berezitasun bat. Aipatzen dezunagatik, guraldiak badu desenteko eragina. Guzti honetan, zuek nabaritzen duzu asko klima aldaketaren eragina? Klima aldaketa, azkenean serie erdi mailako maila luzeko, epe luzeko maila baten neurtu behar da, ezta? Zeguk azkenean sufritzen duguna da
egunerokoa eta urte bakoitza nolakoa den. Bai, azkenengo urteetan ez ditugu euki negu oso gogorrak, ez ditugu euki elurte handietako neguak, naiz eta leku askotan elurra egin duen aurten ere, eta elur goiztiarra gainera egin zuen. Azkenen urteak, gora bera handiekin egon dira, lehorragoak, Igazku Udaberria adibidez oso ezea izan zen, aurten momentuz oso eguraldi suabearekin, eta oso ondo gabiltza, eta, gai hori usten dut pizka bat adituentzako, ez? Datu estadistiko makrodatuekin, beraie badakite hori horrela dela, eta guk egunerokoa bizi izaten dugu, egun batzuk gogorragoak, beste egun batzuk lasaiagoak, eta negu batzuk gogorragoak, eta beste batzuk balagoak, ez da? Idiazabal Gaztak, Felix, zerk egiten duen berezi? Idiazabal Gazta badakigu badituela ezaugarri batzuk, alde batetik eremu geografikoa. Hau da, nun egin dezakegun Idiazabal Gazta, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroa osoan erronkari bailaran izan ezik, hori da, eremu geografikoa gure berezitasunetariko bat. Bigarren ardatza, izango litzatekela ardi latza ero karrantzana, bertako ardiaren esnearekin bakarrik egin daiteke Idiazabal Gazta, bertakoa delako eta baita ere bere berezitasuna da oso egokituta dagoela gure paisaira, gure klimara eta gure inguruetara. Orduan, bere berezitasuna da beste arraza batzukin alderatuz belarra janez ekoizten duela esnea. Eta gero, udan bareko askotan mendietan egoten dela. Eta hirugarren ezaugarria esango nuke dela esne gordinez egiten dela. Idiazabal Gazta guztia esne gordinarekin egiten da. Eta hori da, berezitasuna handia, eta gero nik esaten dudan moduan. Nola egiten dugu Idiazabal Gazta? Gure kasuan amonan izetak erakutsi zigun modon, baina gaur egungo ezagutza eta medioekin. Egia esango dizut, Felix, ez naiz batere gaztazalea, baina etxekoak badira oso gaztazaleak, eta orduan nik beti gazta ekidin izan dut. Ez dakit ezer gaztari buruz, da galdetuko dizut, pixka bat kontatzeko ze lan dagoen guzti honen atzean. Badan handia dago, ez? Azkenean hartzaiak gara, Idiazabal jatorri izendapenaren berezitasunetariko bata guztira 300 hartaldetik gora gara, 100 gaztategi inguru, baina berezitasunetariko bata beste jatorri izendapen batzurekin alderatuz, hartzai gaztagile asko gaudela. 80 gaztategitik gora gaude Idiazabal baserriko egiten duguna, hau da, gure ardien esnearekin. Non azten da dena? Gure ardilatzaren zaintzan. Gure ardilatzak ondo zaindu behar ditugu, hobekuntza genetikoa ere nahiko maila honean dago, eta hori ere zaindu behar dugu, ekoizpen onak izateko. Eta, hor dago oinarria, gure artaldea ondo zaindu, gure artaldea osasuntzu mantendu, eta gure ingurua ere ondo zaindu eta ondo mantendu, ardiak kanpora ateratzen direnean belarra jaten, eukidezaten belarriko berena. Hor dago hasiera eta oinarria, gure ardietan eta gure inguruan. Eta hortik aurrera, gaur egun nahiko gaztategi txukuna eta euskagu, ondo prestatuak, lan egiteko errezak, txikiak izan arren, eta hor adi egon behar dugu beti elaborazio bakoitzean, jatorri izendapenak jartzen dituen arauak, denporak, azitotasunak, eta temperaturak dena errespetatuz, benetako Idiazabal Gazta atera den guzti hori araututa dago, eta hori da, gure ingurua, gure ardiei latza, eta egiteko modua, eta horrela ateratzen da gure Idiazabal Gazta. Orain aipatu dezula, jatorri izendapena izateko arau batzuk badaude. Nola, zuk hobeto jakingo duzu hau, noski, nola kontrolatzen da kalitate hori, nola kontrolatzen dira neurri horiek? Azpimarratu behar da esan duzun, ez da? Jatorri izendapena garela, eta jatorri izendapenak ja badira markada batzuk Europak araututa dituela, Europako araudi bat daukagu, bete beharrekoa, oinarri oso sendoak dira, eta horrek eragiten du jatorri izendapen bat bertan egon behar dela, lurrari lotuta, eta ekoizpen, transformazio eta prozesu guztia eremuan, jatorri izendapenaren eremuan egin behar dela. Edozein aldaketa gure egiteko moduetan ere egin nahi badugu, hor badugu pliegoa deitzen dena arautzen duena, eta ez da gaur erabakitzen dugu eta egiten dugu aldaketa bat, horrek ere prozesu oso sendo bat dauka atzetik, edozein aldaketa egin ahal izateko prozeduretan, eta Europak onartu behar du azken finean.
jatorri izendapenak bere kontrol neurriak ditu, alde batetik kontrolatzen du zenbat gazta egiten dugun, badakizue gazta bakoitzak bere kaseina plaka deitzen dioguna, gazta bakoitza, idiazabal gazta bakoitza ikusten badugu, badauko horrelako zigilu moduko bat azalean jarrita, gazta bakoitzaren zenbaki individuala dena. Gazta hori, zenbaki hori, galdetzen badugu jatorri izendapeneko bulegoan, esan aldigute nork, noiz eta non egin duen. Hau da, oso arau zorrotzak ditugu, gauzak egiteko moduak, eta inspezioak ere bereziak ditugu, kasu honetan Nafarroko Intia institutotik egiten dizkigute, kontrolak, bai hartzaileei, bai gaztagileei, eta neurri horretan, denok adostuta dago, eta denok onartzen dugu, baina oso kontrol zorrotzak daude, baina bai azpimarratu nahiko nuke duela jain bat urte araututa daukagun beste zerbait, ez? Eta gure Idiazabal gazta baten ADN lagin txiki bat hartuta, jakin dezakegu ea beste arraza bateko edo beste espezie bateko animalia baten esnerik dagoen edo ez, baina oso txikian. Begiratu nolako kontrol zorrotza daukagun eta nolako teknologia daukagun garatuta, baina inolako iruzurrik gerta ez dadin, ezta? Oso zorrotzak gara, baina baita ere oso amableak, ez da egoten arazorik gaztategiekin, denok daukagu oso barneratuta sistema horrela dela eta onartu egiten dugu, eta nik uste dute arlo horretan keja gutxi egoten dira, bai hartzai, bai gaztagileen aldetik. Zuen ustez, gaur egun jendeak baloratzen du kalitate hori, zuek neurtzen duzuen kalitate hori, eta kontuan hartzen du gazta baten atzean dagoen lan guzti hori? Gure kasuan eta ekoizpen eremuan, hau da, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroan ez daukagu inolako dudarik. Bertako konsumidora oso leiala da. Ekoizten dugun gaztaren 80% ekoizpen eremuan konsumitzen da. Kanpora badago proiekzio bat, estatu mailan eta gero estatutik kanpo ere, baina bertako pezeroaren leialtasun hori eta zaletasun hori oso garrantzitsua da, eta horretan ez daukagu inongo dudarik. Gainera, nabaritzen ari gara, bereziki herrietako azoketan, azoka berezietan eta bestelakoetan, pandemiatik aurrera, benetan, salmentak asko igo dira eta konsumidorearen animoa hartzen dugu azoka guzti horietan. Felix, aurre ikusi da gaztaren produkzioa jaitsi egingo dela? Igazko urtea, urte berezia izan zen, klimatologia oso ona egon zen, gainera industriara esnea saltzen duten hartzaientzako prezioa ere ilusioa sortzen duen prezioa itako izan zen, eta igaz, Idiazabal jatorri izendapenaren gazta ekoizpen 10% igo zen, aurreko urtearekin alderatuz. Hori goera oso nabarmena da, guretzat. Horrek zer sortu du, alde batetik, batez ere industria batzuk, egin duten ekoizpena izan da 20% gehiago aurreko urtean bezala, eta ondo saldu duten arren, nolabait urte amaieran edo kanpaina amaieran gazta estok importantea eduki dute. Horrek eragin du, beldur pizka bat sortu zaiela, eta apur bat kanpaina hasi dutela prudentzia askorekin, eta baitere ez denak, baina industria batzuk hartzaileari esnearen prezioare jaitsi egin diote. Horrek eragin du, kanpaina hasieran, otsailera arte, esne gutxiago egon dela, eta gazta gutxiago egin dela. Esan dezakegu orokorrean, 15% gutxiago egin dela fetxa horietako aurreko urtearekin konparatuz, ezta? Kanpaina hasierako datuak baino ez dira, eta nik benetan dagoen udaberriarekin, eta industriekin, eta bestelako hartzaileekin eta hitz egin da, eta jatorri izendapenarekin, administrazioekin batera egiten ari garen lanari esker, salmentak ondo joatea, eta kanpaina amaitu arte jaitziera hori buelta emango diogula, eta ziurazki ez gara iritsiko 2025-eko 1.400 tona pasa horietara ez, baina aurreko urteko 2024ko ekoizpen datuetara ni ziur nago iritsiko garela urten ere. Gorabehera hauek hartzaintzaren erduan edo hartzainei nola egiten dizue? Lehen esan dudana, hartzai gaztagileok nolabiteko autonomia daukagu, guk egiten dugu ardia eta
bezala gaztagabe geratzen gara, baina beti dago katearen eslaboirik ahulena, eta hau da, industriare esnea saltzen duen hartzaiarena. Orduan, hauek gorabera hoien menpe daude, eta esan dudan moduan, igazko urtea egon ziren prezioekin ilusioa sortzeko urtea izan zen, eta urten ilusio hori kasu batzutan desilusio bihurtu da, ezta? Pentsatzen genuen prezio horiek etorri zirela jarraitzeko, espero dugu prezio horiek rekuperatzea, hartzai horiek ere ilusioz lanean jarraitu izateko, baina, beldurra sartu da, eragina dauka noski mundu mailan daukagun egoerak ere, esan dudan moduan, ekoizpen ereduan ondo saldu da, baina kanpoko merkatuak izan dira eragin gehien izan dutenak salmenta jaitsieretan, ezta? Orduan, eragina du batez ere kate horretan, eta orokorrean denek gertatzen zaiguna azken aste hilabeteetan gertatzen ari den mundu mailako ezjakintasun horrekin, ezta? Beldur pizka bat nik uste dut gizarte osoak daukagula sartuta, eta gaztategiek ere, eta hartzaiok ere, nondik aterako garen. Eta zuek, kezka edo beldur hori nola bizitzen duzu egunerokoan? Egunerokoan egin behar duguna da ardia zaindu eta lan egin, ezta? Eta entzun, adi egon, baina gutxi pentsatu horretaz, eta gure hartaldiak ondo zaindu, gure inguru ondo zaindu, esnea ona atera eta gazta ona egin. Hori da gure burua horretan ikatu behar dugu. Lehen aipatu duzu zuen gazta egiteko modua amonak erakutsita dela, baina gaur egungo moduekin. Nola lotzen dira gazta egiteko modu tradizionalak teknologia berriekin edo gaur egungo gauza berriekin? Idiazabal gazta egiteko modua arautu zen gure amonek egiten zuten moduan, ezta? Baina gaur dauzkagu azpimarratuko nuke alde batetik esnearen kontrolak eta analitikak, esaten digutena lehen ez genekiena, hau da, esnearen kalitatea nolakoa den, nolako bakteriologia daukagun, nolako grasa daukagun, nolako proteina daukagun, nolako bestelako parametro batzut dauzkagun, lehen intuizioz jokatzen genuen, orain badakigu, eta badakigu zerbait analitiko den bitartez, arazo txikiren bat sortzen denean, konpontzeko neurriak hartu behar ditugula. Eta gero, gaztagintzan oso garrantzitsuak dira denborak, temperaturak, azidotasunak, eta, lehen ez geneuzkan, eta intuizioz egiten genuen, eta gaur egun euskagu tresnak guzti hori neurtzeko. Gaztakontzeko ere, lehen beti bilatzen genuen baserriko leku fresko bat, orain baditugu kamara frigorifikoak, bai ezetasuna, bai temperatura guztiz kontrolatuta daukaguna. Lehen intuizioz egiten genuena, orain formazioz eta jakinduriaz egiten du. Zer moduz ikusten duzu hartzaintzaren etorkizuna? Zer esango dizunik, ilusioz beteta, eta emango dizute datu bat badaukagu Gipuzkoan Oñatingo komistegin hartzai eskola, duela egun batzuk atera zen promozio berria, hartzai izan nahi duten gazti horien promozio berria, eta benetan ilusionante izan zen, han egotea eta gazti hauek ezagutzea. Ze ilusioarekin zeuden batzuk, beraien etzean errelegoa hartzeko ilusioarekin, eta beste batzuk, zerbaiten bila azteko, beraien nonbait hartzai izan ahal izateko, ezta? Nik ilusioz ikusten dut, gorabera askorekin, baina gizarte mailan beste edozein lekutan dauden moduan. Eta nik animatuko nituzke gazteak mundu honetan sartzera, beretan mundu polita delako. Horri buruz ere galdetu nahi nizun, gazteak erakartzeak zenbateko erronka suposatzen du zuentzako? Eraotekoa. Momentu honetan administrazio guztiek erreleborako edo gazten inkorporaziorako neurri oso berezia jarri dituzte, inoiz baino hobeak daude gazteak erakartzeko, monetarizazio aldetik, diru laguntza aldetik, prozesuak nola eraman eta guzti hori nola egin. Gazteak formatu egin behar ditugu, gaur egungo hartzai formatu bat eta gaztagile hartzai formatu eta gaztagile formatua izan behar da. Eta ezin duguna egin guzti hau alde batetik ondo landu, baina beste alde batetik lehen esan dudana ahuldu, ezta? Igaz prezio ilusionanteak eduki genituen, aurten ez daude, legina egin behar dugu prezionak ez daudelako, esnearen prezionak ez daudelako,
inor ez dadila bidean geratu, ezta? Gazteak inkorporatzeko lan egin behar du, baina baita ere gauden okor mantendu ahal izateko asko zeren lan gehiago egin behar du. Gizarteak geroz eta gehiago kontsumitzen ditu tokiko produktuak edo gutxiago? Bueno, nire susmoa da, baietz, gizartea oso ondia da, baina, badukagu gizarte nitzo oso leial bat, lehen esan dudan moduan, Idiazabal Gazta asko estimatzen duena, eta lehen esan dudana, azkenengo urteak izan dira, erabat bai industria bai gaztategiak gaztarik gabe geratu gara denbora batez. Horrek esan nahi du, konsumidoreak estimatzen duela, baloratzen duela eta erosten duela. Eta zure kasuan bezala, zure zaizu gazta gustatuko, baina guk gitarra egingo dugu zure etxean gazta, Idiazabal Gazta egon dadin. Behintzat, zuez bazara animatzen jatera ere, ea bestiak animatzen diren. Hori da egin behar duen alegina. Etxe guztietan Idiazabal Gazta egon dadila. Aipatu dugu ertzaintzaren etorkizuna, orain galdetuko dizut, ea nola ikusten duzun Idiazabal Gaztaren etorkizuna? Bueno, lan egin behar dugu, lehen esan dudan neurri horretan. Gu jatorrik zetan bat gara, gure balioak ditugu, gure eredua daukagu, eta eredu horri trinko eutsi behar diogu. Beste abentura batzutan sartzen bagara, horretan beste batzuk gu baino gazta merkeago egingo dute, gu baino esne gehiago ekoiztuko dute. Guk gure oinarria dena lehen esan dudana, gure eremua, gure ardi arraza eta gure egiteko modua mantendu egin behar dugu, eta hori da gure indarra eta gure balioa. Hori mantentzen badugu, eta sinesgarritasuna mantentzea lortzen badugu, konsumidorerekiko, gizartearekiko, Idiazabal Gaztaren etorkizuna ona izango da. Hor dago erronka. Bukatzeko, Felix, azkeneko galdera bauteko dizut. Zer esango zenioke zure sektorera hurbildu nahi duen gazte bati? Bueno, lehenengo formakuntza oso garrantzitsua dela. Eta bigarna, batzutan izaten da gazte bat, etxetik badaukana eredua eta ezagutzen duena. Eta horrela ez bada, esango nioke edozein hartzai edo gaztaileren gana hurbiltzeko, beraiekin egunak pasatzeko, lanean, laguntzen, eta benetan barrutik ezagutzeko zer garen eta zer egiten dugun. Hori da nik uste dut proposatu aldiodan gauzarik garrantzitsuena. Mi esker, Felix, gure etortzeagatik. Ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Ez, uda berriak laguntzen jarraitzen duen, eta lehen esan dudan moduan, egiten dugun lana, bidean aurtengo egoera komplikatuarekin, mundu mailako egoera komplikatuan, hartalde bakar bat ere bidean geratu ez dadin. Ni horretan buru belarri sartuta dago, eta Idiazabal Katorri zendapena ere horretan buru belarri sartuta dago erabat. Mi esker gure etortzeatik, Felix, eta hurrengo baterako ere espero zaituztego beso irekiekin. Eskerrik asko zoi, hurrengora arte bai. Hurrengora arte bai. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, Eta nire bizikletarako? Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.